sabemos que hay algún equipo. ¡Hola, Mosquía! ¡Hola, Colonia! ¡Está hola, Mu! ¡Pero va! ¡Apago yo así de aquí, tal día allí! ¡Qué polita, jadete de metro y bebida, veneta, eh! Valeni, que te habéis percho aquí de Pago Yogú, a ser aquí taliarí, que te huequi, peñal, gastelumendi, que lo veo más. Peñal, gastelumendi. Ocha pele, que te habéis talidad, vaya meto, eh. Adiós, ratín, chute, chute, ya. Peñal, tu rey de la micro, en un sondonio, en el Andreu Rian, otra verchúa. ¡Apa, peñal! Umeak ume izan behar du, ala esaten da sarri. Espetxetan ordea ez da horrelakorik igarri. Gure herrian zenbat zaurita, zenbat mendeku egarri, zenbat gatazka, zenbat gorroto, zenbat motxila mingarri. Horren pixua ezin da gure aurren bizkarrean jarri. Hainbeste ume beren motxila, eta izen ta abizen, espetxearen krudelkeria, beren larruen nozitzen. Hasi gaitezen bide berriak, elkarrekin irekitzen. Aritu ordez iraganeko, zauri zaharrak berritzen. Etorkizuna hasi dadila, orainaldia bizitzen. Euskal kurrikuluna bikain, bale? Eta orduan kaleak betetzen dagoaz eta betetzen ari gara etxean editugu lako gure zetien eta lagun kutxunak eta orduan epointe ditaie tratatuko dugu. Prezo betek! Zubatera egin, bale? Eskua prezero, zire bai, eskua bai adena! Eta bagoaz, momentu batxanda! Eskutik eldut da humore... Oso ondo, perfecto! Baina eskatu! Preso dute! Bat, bi, eta bi humore! Eko ikaitale! Eko ikaitale! Eko ikaitale! Eko ikaitale! Eko ikaitale! Eko ikaitale! Escutí que luta! Escutí que luta!
upore ordean. Kuadrilla derra elkartu gara eta goaz herriko kaleta. Bere izena dio, Sara, bajarena, bajarena Sara. Zuekin Sara, bajarena! Eta Aitor, zorri bat zintzio gira etorrera! Aitor, zuen oso bapito Sara, eh? Venga, animo mio! Eta gero berriro kantatuko leo, vale? Bat urte igaro dira, motxiladun aurren egoera argitara eman genuenetik. Bi urte, aita, ama edo biak, espetxean dituzten aurrek bizi duten egoera salatzen hasi ginenetik. Hogeitamar urte bete dira ordea, Espainiar Estatuak urrunketa politika ezarri zuenetik. Euskal presoen senide eta lagunek, ehunka eta milaka kilometro ergitera eta errepidean bizitza jokatzera zigortu zituenetik. Zigor honen aurpegi ilunena da motxiladun aurrek jasaten duten. Euskarri paiasoak eta musikariak. Bertan, protagonista, aur motxiladunak izango dira. Herrialde guztietakoak. Eta ari guztietakoak, batzuk txiki-txikia dira, baina beste batzuk ezak beste. Tartian, Onditz izango da. Onditz, horrein dela hogei urte pasatxo jaiozak batuteneko espetxean. Maitanerekin zegoen, haren amarekin. Eta orduan ere egin genuen sekulako mobilizazioak, alergiak, koletxerekin joan ginean batutenera, udaletxean izan ginean urte bete egin zuenean Onditz eta Tartabar registratu genuen bertan. Eta pentsa, hogei urte pasean dira eta horrein ikiz dago Euskal Herrian kartzela bakar bat ere amentzako modulo bat duenik. Eta berriak egin dira, gazte izen eta ekaren bakoitzean esaten dieguna gure zenide eta legon kulturei esango diegu gaur kantu baten bidez. Bai! Eta izatari jabesti hau gutxirako. Eta horretarako ez ahaztu, zaila izan daiteke. Baina ez gaiti ezina, txikiak izan gaitezke, baina elkartuta indartsuak. Bai hori ze, eta irribarre honekin, eta sudur alai hauekin, lortuko dugu. Prezno behin! Bai hori ze. Beno gore, agur bat lagun gaite egingo dugu. Oso erreza da, beraz, denok egingo dugu. Lasai, perfecto da oso. Agur bat lagun gaite datxatzeko, tabela, eskuak askatu eta, la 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 querría movítele, ¿vale? La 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 la. ¿Está bocacheco? Hola, güey, chatuta. ¿Dónde que se han ido un desartada? Pues ojo, su apetxa, ¿eh? Pecha, gaudela, espetxean, visita. ¿Está esa ni diegula? ¿Maite ditugula? ¿Está piotxean y sango ditugula? ¿Está la ister arte? ¡Preso de té! Txapaz, tapia, eman egurra, eh? Bagoaz, eskut, letari fintza lokasik gora. Pa, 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 la, pa, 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 la, pa, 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 pa,
nola ez berrizitusi arte gara lastapat eta gero bitmusu gara zure zain hemen izango nauzu eta oso zainduko zaitu igalde puntxo bat izango duzu eskoak ero bat igolitzi eta oiko abera bizitzeko gora ¡Hola! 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 Eta gero bimuxu zure zain hemen izango nauzu beretan oso zainduko zaitu bidale kutxo bat izango nauzu bereso bat igotzi eta goko gara etzizbeko goian oten hori fotocopia, bueno, chavales, de machuétate, os aquí, a un machuete.